Ostiral astronomiko honetan beti bezala efemerideekin hasiko gea. Ikusiko dugu abenduaren zehar ikusgai egongo diren konstelazioak, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Efemeride berezi bezala kometa bat ikusgai edukiko dugu abenduaren zehar, begi biztan igual ikusiko da ere, zeru garbia beharko ditugu hortako eta Wirtanen kometa hitz egingo dugu. Bukatzeko egingo dugu errepaso txiki bat espaziora bidali dien azkenengo sondei buruz. Ikusiko dugu ze sondak diren eta ze aztertuko dutenan espazioan. Bueno, haien artean aipatuko dugu InSight misioa, Martera jundena, Bepi Colombo, Merkuriora jungo dena eta bueno, Junoren azkenengo argazkiak ikusiko ditugu ere. Bueno, guztiontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte ostiralontan, azarrako 30, arratsaldeko 7 tarditan gure goitzara, Zorroaga gainean. Espero zaituztegu.